Kaixo, Iban! Kaixo, Jeni, zer dago? Oso ondo. Eskerrik asko, gonbiteatik. Josuzi, etetzea Ez horregatik. Ibanek ikugun okrezuana eta bestela zuzenu oriokoa zera, Bai, horioko. Apa orio. Haupa horio, beti haupa horio. Agazukila dutzen mugilutako pertsona. Bai. Agazukilaria zera zuge estudioa dakazu orio. Bai, horioan, bueno, nik oain dela urte batzuk hemen Donostian estudiatu nun, Ibazkoten, arrezitaritza profesionala, eta estudio bukatu, eta 2014 nola lokal bat hartu nun Orion, eta herrin bertan jarri genuen, eta pandemia baino lehen ja pentsatzen nintzen lokal utzi eta etxetik anitea. Porque gio eta gio internetetik dator lana, ne lana gehiago da igual enpresetako publizitatea, eskontzak, komunioak, eta hori dana hoan ja gehien bat dator dana internetetik eta telefonoz, eta emailez, eta enpresak eta zurekin kontaktatzeue emailez, osea, web horritik eta pandemia jatu zanen, esan nun, desiditu nun lokala guztia, eta hoan dana etxetia, etxen dakau ganbara handi bat, handakau estudioa de bai, jarri deu, baina gehiena da etxetia. Baina zergatik Iban egikugun bere garaian erabaki zuen agazkila ditza munduan sartzen. Bueno, egi esan nik argazkilaritza txiki-txiketatik daukat etxean, ikusi dut etxean, nire itona pintoria zan, kuadroketa pintatzen zituen, eta beti zaukan argazki kamara, reflexal lehendoko argazki kamara, karreteekin, nik haiekin ikasi non txiki-txikitatik ikusi dut etxen, hori mamatu txikitatik, eta gero ja hemen, ja betian ikiokier nik kamara eskutan, eta nik obran iten duen lana, eta azkenengo urteetan obran hainitzen lanen, ja burua argazkilaritzen dakan, ja zerbait profesionalago izateko. Ja azkenengo urteetan, nahon eskabadorakin debiltze ginango, eta eskabadora manejan etzen eta buruan daukan argazkilaritzen. Eta 2000, no izan, krisisa etorri izanen obrakua eta kalea junean da esan bauantxea momentua. Eta, Ibazkoten apuntatu nintzen hemen Donostien. Eta ja profesionala inginan, eta justu hortik atea, lokal hartu, eta ja pixkanaka, eta oso guztua. Betian ikiokin nik argazkilaritza barrun sartuta etxen, eta aitonagatik, eta... Zer eman dizu argazkilaritzak? Zer eman diten? Egile esango ez zateko, nik nahi nuna, osea, nik nahi nunetik bizitzia, bizi alizatia, ez? Osea, hori nik lan egiten argazkilari bezala, baina berez afizioa da, beti txikitatik mamatu izan dutena etxen. Osea, eta hortaz bizitzia, eta gero ematezun aukera gauzak egiteko, zure sentimentuko adirazteko, osea, gero dokumentalak eta egite ditut, bideo egite dut bai, dokumentalak, eta bai, hori, adiraztea, osea, hortik bizitza libre izatea, nahi deten egiteko, osea, eta bete egiteko horrek, bete egiteko. Ez nuke nahi gizarte politiko batean, zatu ez da polemika batean, baina argazkilaritza berezi duen balorea dauka gizatearekiko. Bai, nik uste duen, bai, geomobilakin da asko zeudazio, eozenetaka argazki jateatzia, baina eozen ez da argazkilari. Hori da. Eta horren argazkilariak, bai, honikan bauka bere, osea... Xagoma. Bai. Oie, gauzari da, argazki jaitia eozen dauka, baina argazkilari izatia. Hori da. Bai da. Iban, Bai. suposatzen dut
argazki sesio baten edo zein motatako sesio baten beti klienteak menpe zaude, baina zein da zure helburu pertsonala argazkilari moduan sesio batean. Sesio batean. Bai, helburua nik nire lanakin gustoa gehatzea. Eta nik gustoa balimano, dakit bezero horrek eskatu itena bete dela horren berare, ondo, osea. Gauza ni gustoa gehatza indeten lanakin, porque batzuta izan da, gaina izoso gustoa gehatu, baina gustoa gehatzen balimazea, zuri aurrenak bezeroakin itzein desuna, zuk hori lortu ezu, beraz bezeroa ere gustoa gelituko da. Goatzea zure lehenengo sesioa. Lehenengo sesioa? Igual goatzen naiz, estudiatzen nahi nintzala, ikasten nahi nintzala zera, argazkilaritza profesionala. Kuarrilako bi pareja eskondutzean da, bi hoien eskontzak genitun, hoiekin bai goatzen izela. Bi laun hoien eskontzak, hoiek goatzen iz, nire aurrenengo erdi profesional lanak genituna bai. Hoiekin goatzen naiz. Eskontzak komentatzen dituzula. Bai. Nolako ala eskontza baten argazkilaritza lana zerretuk bete zaudete hau ergiak balogatu gabe, como que no se ve, baina nire sentitzen du alako egoera bat argazkilari batek nahiz eta bere lana izan da. Bueno, eskontzaren nola sentitzea, oza, eskontzako zeraten nola sentitzea. Ni ondo sentitzen naiz eskontzaren, bai, porque badakit gio lan hori nahi adiz baloratzen die, bai eskontzen da bikoteak eta bai gonbidatu guztiak. Ni beti ondo sentitu naiz, gero hori bai iskutuko lana da, oza, beti tartan zaude, baino ez danen aurren. Nire hori gustatzen da, nik bikote kide guztikin hitzeiten den eskontzan jo lehen egin gatzea, hitzeiten den, nola izango dan, esplikatzen dio, behar esplikatzen dio, nolako adian behaiek eta zen nolako erreportaian nahi duen. Eta, bai, ni saiatzen naiz, zer gu hor gaude, es como, si no estuviésemos. Osa, da, nik harrapat, hoi da. Nik ez den nahi danen erdi neon, mundu guztia ikusten, argazkilaria ez, argazkilaria barruan, baino aparte. Eta argazki on horiek harrapatzen, momentu horiek harrapatzen. Bezala, egoera horiek kontrolatzea. Esperientzia hartuta bai, hasieran zaude, hola, baino, bai, gero lasaitzen zea, ikustezu, esperientzia hartzen duzu, eta ia aurren zaude, baino atzen zaude, osea, eta zaude itxoiten al momento decisivo, osea, argazkia ez da 1000 argazki atera oain digitalak egiten bezala, eta jo bat aukeratu, ez. Oain nik adibidez ikasi nuen karretekin ikasi nuen. Karretia ezean 36 argazki, eta hor da, el momento decisivo, osea, argazkia da, orain, ez, segundu bat lehenu, o ez segundu bat behar du. Eta ordu, momentu hori harrapatzea gun. Eta hori ikusten da, ostras, argazkilari bat egindako argazkia, edo beste azien egindako argazkia. Ez, momentu horren bila gondara. Baina hori hartzen duzu, esperientziakin, dain bat boa egin da gero, eta bai, guan ja, lasaio, dartzezu, eta tako hain da. Ez ditu 1000 argazkia ateatzen da gero bat aukeratu horrean. Eta komunioetak zegote jendeak hori eugeni berdina da, baina ez da berdina komunio bat. Ez da berdina ume batekin lan nahitia, heldu batzukin lan nahitia, ez da berdina. Eta hor ja nahi asko ondo etortzeit, ni lanen, oza, estudiatzen egin janen
remen da ginen, ni monitore izan nintzen. Orioko dilistak taldean da izan ginen monitore, hori ondo etortzen zait, orain umeak manejatzeko, osea. Bai, esperientzioak nagoen umen manejatzeko, hola jarri, o hau bin, o parri, osea, parre arazi, bai, ni hori guatzen naiz, monitore izan ditana, orain ondo etortzen zait, komuniotan, edo zein, umen argazki sesiotan, umen manejatzeko, porque ez da berdina, umeek edo helduk. Hauke batzutan helduk zaioia, ume baita. Horiek, behar duzu, askotan umeak, ba, askotan errexoia, segun ze heldu baina, eta gero pasatzen da igual heldukin de bai, eta umeekin de bai, batzuk ezin da argazikin, ezin da lako, ez dakie, o zaizu ateatzen, o bera ez dago, ez du eguna, eske, faktore asko dira. Faktore asko dira, horregatik, ekarri nahi nuna gazpira ziren, eta hori dira, baina nahi nun pixka, aikiagazzi, hartzeko lan hori, ez da bakarrik botoi basakatu eta pimpapu, toma la foto. Hori iten da mobilak, botoi eman eta faktore asko daude, eta argazki sesioa batean de bai, gu adiz, bera, lan bat ontan eskontzat edokide ontan egin, eta aurreko azten bi aldiz egon geha. Nita nire bikotek idea, nire soziadala, beak bideoak egiten ditu, Mireia Brabok, eta bi aldiz egon geha. Lehenko azten, lokalizazioak egiten, gero eskontzatak gero egiten den argazki sesioak bilatzeko, tokia bilatzeko, aurretiko lana dago, gero egun hortan ongi ateratzeko lana eta segidan, baina atzeko lana, eta Luis Ondarri bindeokiden eskontza honegatik, aurreko azten, bi aldiz ongia Ondarri bin, Jaizki Belen, Faro de Gerren, herrian bertan tokiak ikusten, gero de bai, hori antzematen da jun, eta bera jarri hemen, da klak, eta hori ez badizu iten, argazki sesio igual itezu bi horretan, baina aurretiko lana inda baldin bado, ordu herri baten indaukazu. Eskontza baten... Gidoi bat. Aurretiko lana. Eta umekin ere berrik, oza. Aurretiko lana, sesioa, baina behin sesioa bukatu bestean, iban estudio gadoa, argazkiak editatzea, eta horrek ere, badagama ordu batzuk ez. Bai, adibidez, oan gutxillo, argazki gutxillo atatzen ditugolako, pentsatu daudelako argazkiak, baina alare igual 500, 600, 700 argazki, egun guztiko, zeak, baina berda, aukeratu, aurrenengo lana aukeratu argazkiak. Gero beste aukeraketa bat, eta gero ja horiekin editatu, itzalak, nik ez dut filtroa handi sartzen, o gauza handi, nik gustatzen naturala, adibidez. Ja argiakin eta itzalakin da jolastu baldin badezu, nahiko filtro bat da. Beste filtro, ez tegize filtro sartzen, argazkia politidez. Ez que ja, nik gehien bat mugitzen dudana, pixka diluna eta baldin bat zein, pixka da argitu. Gehio ez. Baina hori bai, gero atzeko edizioko lana ordu batzuk jungoia, egun bat obi oiru jungoia. Argazkiak zaindu behar dira ez? Argazkiak? Zaindu behar dira, esan ez kalitateko zerbait da, ez da argazki bat atera eta ala mierda gabeatzeko, ez? Argazkia, osea, ondo inberdia, argi ikusi behar da, itzalak ikusi behar dira, gauza asko ondartu behar dira, eta gero. Eta argazkia zutzen urrutik entzun edaka, saritxo bat, irabaztu duzula. Enteatu zea, Informatu Informatu zea.
Ez, bai, izan da, bodas.neten gaude, argazkilari gehienak, eskontzetako argazkilerenak, hori da, bodas.net web horria da. Hor daude sartuta argazkilariak, jatetxeak, lore jartzen ditunak, dana, boda ingurun daude musikok, danak, eta hor da, urten behin emate joe, premioa Wedding Awards, izaten dena a la mejor valoración de los clientes. Da hor hartzitue valorazio guztik, eta egiten duena, premio bat eman, eta justu horten, lehenko da jatu zitzen emaila da, oi ba! Eta nire pareja Mireia Bravoi zanillon da, premio eman digo ez tegize, beak lan egiten du, bideoak ere bere bezeroak aipatzen dute, eta bere valorazioa emate da, mira, bilontzako premio hori. Eta hori adibidez da, horrek zertan influitzen, pues jende zure perfila kliente gehiago sartzia, azkenen aukera gehiago lan gehiago lortzeko. Eta bai oso guztua, mila jatu zitzen hasiaren nun sinisten hau zer da, propaganda izangoa. Sartu nintzen, ahi bala letxe, mira. Eta oso guztua, bai. Arrituta, baina guztua, bai. Ofizioak alderatzea utzita. Bai. Jakineko nuke zentzu dira zuge afizioak segurtetzen zazu egitea lanetikat. Lanetikat. Ez que askotan nik lana igual da, eta iganden adibidez, laun batean eskoltza deu, kamarak inola izen guztien, baina eske iganden daukan gogua kamaratu, oen dronak inibitzeka, eta nervio ibaian hasiera astean tokian, orduñan edo dagoela usten, ara jo, kamarak inain un junde bai, nik afizioatik ofizio egin dut. Orduan nire afizioa de argazkilaritza da, eske dana bat da, gehi jutera izmendira, porque gero argazki ampliazioak eta egiten ditugu kliententzako, guk gero imprimitzen ditugu, txandako hau plotera handi bat, imprimitzen dugu, eta gero Mireiak montatzen ditu lientzoan, eta bidez, igandean ez daukate zen, guazen mendira, o guazen ez egin noa, edo zin herrita, argazki ateratzen du, afizioz, baina gero adibidez, kliente batek eskatzea dauka argazki hori, argazki hori gustatu zait, hor Facebookean jarri zuen hori ampliatzeko, nahi gehiena, ez da ofizioa bakarrik, ez da ofizioa, bai. Gero, noski bai, familiak juntatu, basi da asko gustatzen jatea. Baina bai, gustatzen dena, Euskal Herriko herritan da ibiltzia, parajetan, bai. Eta nik ere bai, komentatzen duzula, Mireia ere ikusten dira, bebe kagagakin. Bai. Mireia, musu bat emenu. Musu bat. Oso da. Baina jakin duik irakurtzea edo musika edo gustatuko zaizula, ez? Nahi musika adibidez bai, musika ACF. ACF. Eta hortik ez nahi zateratzen. Baina bai, Euskaldun grupo asko da hori bai. Baina, bai, gero kotxen nire askotan, beti ACF jartzen, edo mobilean, edo nire egiten ditudan bideo txiki hauetan sare sozialetako eta askotan ACF jartzen dut. Baina, bai, behaien kontzertutan dego nintzen, Madrilen eta Bilbon. Eta hori, bai, baina afizioa, dagoen txakur txiki bat ekarri dugu, bueno, ja bederatzi hilate ditu, Burma izena dut, da beraekin oinez ibiltzea, asko gustatzen. Pila bat. Ikasten egia gaina, txakur bat. Txakurrakin ibili eta ikasten bai. Hortik igeldoa ere zepaseo polita. Oso polita. Iban, mila esker. Zue, mila eskeri, Benetan zuri, eskerrik asko konbite habitatik, eta idatzi zazuna esan du, ostra, bagusta, hongo naiz. Bigarreko diego, musu hangi bat. Idea, musu bat. Eta den horiako bai.
Agur! Agur! Gero arte!